Kaixo, bosta tasa honetan, pintxan perimetrikoari buruzko bi infografi desberdin nola sortu adimen artifizialaren bitartez, esplikatuko dut. Lehenengo egin dudana da, ikasleak dituzten joerak aztertu, eta pintxan perimetrikoa erabili daitekeen elektrizitatearen arlo desberdinak aztertu. Eta atera dudan konklusioa da, infografia batetan, pintxan perimetrikoaren erabilera kotxeen bateriatan neurketak egiteko izango da, eta bigarren infografia izango da pintxan perimetrikoaren neurketak egiteko eguzki plaketan. Bi infografia hauek bai tentxe eta bai intentsitatea pintxan perimetriko batetan neurtzea, jakiteko bideratuta daude. Bai kotxe baten bateriatan eta baita ere eguzki plaka batetan. Eta hemen dauzkat egin ditudan bat lehenengoa da kotxe baten bateriatan pintxan perimetrikoa nola neurtzeko jarraitu beharreko pausuak, eta eguzki plaketan jarraitu beharreko pausuak. Adibidez, irudia lortu ahal izateko Perplexity erabili dut, eta Perplexity euskeraz nahiko ez da oso fidagarria, eta horregatik frontean erderaz idatzi dut. Por favor, quisiera una imagen donde se describiera cómo realizar mediciones en la batería de un coche con una pinza perimétrica. Ematen diot, irauten du pixka bat irudia sortzen, eta hemen daukagu, pausu desberdinak, eta egiten dudana da, erratoiaren eskuineko botoiarekin hartzen dut kopiar imagen, eta joaten naiz dagokion nire infografiara, eta egiten dudana da txertatu. Eta kanban moldatu egiten dut, bere tamainaren arabera edo delakoa. Eta gero testua jarriko dut, eta testua erabiltzeko adimen artifizialean ChatGPT erraminta erabili dut, eta bertan frontean honako jartzen dut, kotxe batetan, mesedez, lehen da bizi, mesedez, kotxe batetan, pintxa perimetrikoaren bitartez, pintxan perimetrikoaren bitartez, neurketak egiteko, jarraitu beharreko pausuak nahiko nituzke. Kotxe baten baterian.
espezifikatu egiten dut. Bateriatan. Eta hemen ikusten da, pixka bat ikusten duzu, segurtasun neurriak jarraitzen diran, neurketa mota nagusiak eta zeintzu dira pausuak. Eta adibidez, hemen dauzkagu zeu pausu nagusi, motorra martxan, esango diot, igual gehiegi da sartzeko infografia batetan, eta esango diot, mesedez laburtzeko. Eta hemen dago pizka laburtu egiten dut eta esaten dit pauso desberdinak. Eta egiten dudana da, testua aukeratu, ematen dut eskuineko botoiarekin, ematen dut kopiatzeko, eta joaten naiz nire kotxearen nire infografiara. Vale? Eta horrela txartatu dut. Bai? Gero, eguzki plaketan neurketak egiteko berdin egiten dut. Adibidez, joaten naiz kanban lortzen dut irudia. Joaten naiz kanbara, eta esaten diot mesedez, atera iezaidazu eguzki plaka batetan pintxa amperimetriko baten bitartez neurketak egiten erakusten duen argazki bat. Eta ematen diot, eta baita, irudia ateratzeko pixka bat denbora gehiago behar du. Eta hemen ikusten dugu, aukeratzen dut, adibidez, ikusten dugu, 4 irudiai ematen dizkitela, eta egokiena iruditzen zaitena ateratzen dut. Adibidez, hau izan daiteke. Esaten diot, kopiatzeko, eta hemen txertatu dit. Bai? Eta testuarekin berdin egingo dut. Chat GPT erabiliko dut, berriro. Joaten naiz, promptera, eta promptean esaten diot pintxa mesedez, pintxa amperimetriko batetan baten bitartez, hobeto esan da, baten bitartez eguzki plaka batetan neurketak egiteko pausuak eman iezaidazu. Eta bertan segurtasun neurre jarraitu behar ditugun, zein kabletan egin behar dugun neurketak identifikatu behar dugu, eta pintxan perimetrikoak jarraitu beharreko pausuak adierazten digu, eta neurketa nola egin, eta nola irakurri emaitza. Emaitzak zer esan nahi du. Ikusten denez, nahiko luzea denez, egitzaten diot mesedez laburtzeko.
Eta laburtzen dit, eta ematen dit, bost pausuak, lehenengo segurtasun neurriak, ze kabletan egin behar dut neurria, pintza zein posiziotan jarri beharko dut, gero pintza nola kokatu neurketa egiteko, eta gero irakurketa nola egin. Eta horretarako hartzen dut, aukeratzen dut nahi dudan testua, arratoiaren eskuineko botoiarekin kopiarra ematen diot, eta juten naiz nire eguzki plaketan pintxan perimetrikoa neurketan nola egin infografiara. Eta ematen diot pegar. Eta bertan moldaketa egiten dut. Pausu desberdinak. Eta hau da guztia.